Etxeberria. No, nerdi herrian. Kontuz atxurrekin. Hokei eta futbola. Zion, eta segun politia gaur epoteatzeko, ez da? Marta, baina ikupatuta nao. Eliteko kirolari da dira, Marta. Eta badaki, baina... Marta, ez que beti jute naiz... A ber, jute zua beti tabernetara eta hola. Bai. Ez que preocupatuta nao, bide txarrezitan goan. Baina... Baina Elizara jun ezkio informazio gero jasoko. Baina mostu eskatzen dut. Baina, Marta joan dauka, kopiatua joaten diren lekuetara. Baina Elizan esango izute ezte mat... A ber, zepillo asko uste dute... Igandean, joango naiz. Joaten altzarez Elizara bat. Zurekin, eh? Bai. Karrekin, nahi behizu etorri gurekin. Ez que, a ber, hau enzaina daukate. Gero poteo, bukatzen danean meza, gero, eh? Fubola eta meza igandetan izaten da, ez da, erretxa. Horko... Ni badakit, poteo gutxe egiten dutela, baina ona. Noiz benga, baina, Baina, da, ez. Selektia markakoa. Bai? Bai, ez da, bestela... Gazteak zarete, bueno, badakit hori. Eta gero, afari batzuk ere antolatzen dituzue. Eta gero, sekretu batzuk ere kontatu izkibute. Bai? Bai. Eta non ditugu sekretu dide guztiak bildutak? Bideo batean, superpolitxa. Nola izan hau bideoak? Potileoa. Ikusi nahi duzue? Bai, bai. Ega, Javi, ahi ba, Peio. Handa honde, entrenatzeko prest. Bai, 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 hor daude. Ze mouzkoa di hauek? Bueno, onak, onak dia, ondo portatzea. Eta lageletan ze giro dago, Leire? Ba, ona, beti ona, azkenean familia bezala lagea. Puntualak zarete? Ba, bai. Gehienet, bueno, bai. Baten bat, batzuetan berandu iritsi da, baino ondo, dena ordenean dago. Beti berdina izango da. Hori ezin dut esan. Zein da txintxuena taldean? Fuf, ez dakit, ez dago txintxurik. Eta bihurriena? Bihurriena Iraia Iparragirre. Antxe bota du. Kiak. Eta aurten urrezko danborra. Babai, bof, ikaragarria aurtengoa ere. Primeran pasa? Eta eskuminan lagunei zehan da biltza danak entrenatzen ja, eh? Eskerrik asko baino ani. Iban, entrenatzaile moduan ze esango dezuzuk hauei buruz? Ba, bueno, nik beti berdina esaten dut. Oso harro gaudela egiten duten lan guztiagatik. Langile honak orduan, txintxua dia. Bai, gehienak bai. Gehienak hori gustatu zait. Baten bat, urritxo xamarra. Bai, baina, bueno, ez, gehienak oso langileak dira, bai. Afariak antolatzeko beti prest edo horretako? Bai, demora denetarako dago. Bai, parrandazaleak ere badira. Hala ere, fenomena hutsak. Bai, egia da, ba, duela ja urte batzuetatik gaur egunera, ba, emaitza honak lortu ditugula. Bezeroen artean, Realeko jokalariak gure neska pasatzen diala hemendik esan digute. Bai, egia da. Egia, etortzen dira zalean kafetxo artea, infuzioak hartzera, geho afaltzera ere bai. Eta eskatzen dute normalean? Begira, afaltzera etortzen bat dira, arraina eskatzen dute, asko, legatza parrilan, txipiora plantxan, eta horrela. Zaskibalo jasku gustatzen zaie, batzu ere, bai, zaskibalo jasku gustatzen zaie, eta hola partidua doenia eta Baskonia, bat badago ez dakizien da, Marta, ez dakizien da, haizu jarriko ez duke zaskibalian basea, bera. Eta autografak sinatzen dituzte? Bai, handela gutxi ekartzen kalendoie batzuk, eta sinatu guztien guri, bueno, guain ez dakaten benagara guzteko, etxian dakatelako, baina bai, oso jatorra dira, oso jatorra dira. Hau, pelote egiteko da, o berez... Hombre, no, al final aquí estamos todos en casa, las tenemos aquí al lado, vienen muy a menudo, es trato de familia, en Bully el trato es muy familiar. ¿Ze jaten dute? ¿Asko zaintzen dute beraien burua? Pegan a todo, aquí hay que pegarle a todo, a hamburguesa, a la caña, igual que hay un día que tocará agua y una ensaladita, pero hay días que hay que permitirse también algún vicio. Lander, gainak koparen bat ere ekarri dute onera. Sí, aquí llegaron con el autobús oficial de la Real, la recibimos con el bar apagado, canción de We Are The Champions, todas las familias aquí dentro, les hicieron el pasillo y las chicas súper contentas, agradecidas, encima agradecidos nosotros de poder tenerlas aquí, ¿no? O sea, unas campeonas que se merecen esto y más. Ikerk eta hil ondoren hause emaitza, ona ez da? Dena ez da futbola eta jokeia bakarrik. Halo.
Claro. Bizitza bat ere badago eta. Badago eta ondo gainea dago, ez da? Ondo, ¿eh? Has bate dugu? Bai, ez ondo. Bai? Venga. Nota, nota. Pues una, amarra. Bai. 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 Bai.